Datorren astean urte bat beteko da udalforu hauteskundeak egin zirenetik. Jakina denez, orduko emaitzen ondorioz Euskal Herriko ordezkaritza politiko instituzionala aldaketa nabarmenak eman ziren Bilduk lortutako babesarengan. Alkate eta zinegotzi gehien lortu zuen indar politikoa bihurtu zelarik, ordezkaritza instituzionala udaletan, batzar nagusietan eta foru aldundietan gizartearen benetako borondateen arabera egokituz joan zen. Errealitate politiko berria kontutan hartuta, Bildutik interpelazio zuzena egin genien PNV-eri, PSE-eri eta PP-eri eudeleko zuzendaritza organoen osaketan errealitate berri horri errespetatzeko eta orokorrean elkartearen izaeraren helburuen eta funtzionamenduan inguruan eztabaida sustatzeko. Aldi berean Bildutik argi eta garbi adierazi dugu behin eta berriro gure borondatea eztabaida horretan parte hartzeko eta aportatzeko modu aktibo eta baikorrean izan dela. Guretzako udalak oinarrizko instituzioak dira. Eta Eudel bitarteko garrantzitsua izan daitekeelako herrietan dauden beharrak eta aldarrikapenak bideratzeko eta defendatzeko. Esan bezala, urte honetan zehar Bildutik saio ezberdinak egin dira batez ere PNV-rekin gaiari heltzeko eta arazoari aurre egiteko. Adibide bezala, Gipuzkoako kasuan eta Eudel barruan aldarrikatzen dugu eztabaida burutu arte udalak herrialdearen instituzioen aurrean ordezkatzeko proposamen zehat bat mai gainean jarri genuen. Egungo udal elkarteak ez baititu behar bezala ordezkatzen duen. Zoritxarrez, PNV-en aldetik erantzuna isiltasuna izan da, isiltasuna nabarmena. Ardura gainetik kendu nahian aldaketa ekidituz eta eztabaida ukatu. Eta horrekin batera gainera, publikok eta komunikabideetan gezurtan ari. Praktikan ukatu egin nahi da errealitate politiko berria. Eta era berean Bilduri leperatzen diote udalgintza eta udalen defentsa baztertu dituela. Aldiz, guretzako behar beharrezkoak dira udalak, herritarren gertuen dauden instituzioak direlako. Datorren maiatzaren 17an, Eudelek beste batzar bat burutu behar du. Kasu honetan, aurrekontuak onartzeko. Honen aurrean eta aipatu ditugun arrazoiengatik Bilduko ordezkariak ez dugu parte hartuko aipatutako batzarrean. Egoera honetan aurrekontuen batzarra egin eta aurrekontua onartzea arduragabekeria dela deritzogu, eta egoera aldatu dela onartzeko gai ez den itxurakeria hutsa dela azpimarratzen dugu. Ez gaude prest Eudelen parte hartzeko udal elkarte barruan hauteskundetatik sortutako ordezkaritza politiko berria onartu gabe. Eta Eudelen funtzionamendua eta betearraz beharrezko eztabaida egin arte. Enplazamendua jada bada urte bete kasik egin geniola eta oraindik isiltasunaren bidez erantzutzen. Zentzu horretan beste behin ere, Bilduk Eudelen izaera eta funtzionamendu berriari buruz hitz egiteko eskaintza luzatzen die beste alderdiei. Baita Eudeleko arduradun eta ordezkaritza osatzen dutenei ere. Eudelen norabideari buruzko hausnarketa sakona falta dela deritzegu, baina bestalde ez dugu inolako borondaterik ikusten eztabaida honi heltzeko. Bildun ez dugu eztabaidari ies egin nahi, edo ies egin nahi diotenen zain luzaroan egoteko asmorik. Eztabaida ireki eta hausnartzeko garaia dela uste dugu. Orain artean bezala, epe laburrean, erantzunik ez badugu osotzen, Bilduk Eudelen baitako gure parte hartzari buruzko barne eztabaida irekiko dugu.